Jarraian A, B eta D mailetako sariak banatuko ditugu. Maila hauetan, epaimai lanak egin dituztenak Maitane Legarreta Etxezarreta, Jon Ordoñez Garmendia eta Ekaitz Goikoetxea Asurabarrena. D mailatik hasiko gara eta esan D maila 2003 eta 2004 urtetan jaiotako eskualdeko ikasleek osatzen dutela. Maila honetan ere ikasleek hitz lauz naiz bertsoz idazteko aukera izan dute eta bertsoen atalari helduko diogu. Epaimaiak bi aipamen ematea erabaki du eta aipamenetako bat irabazi duen lanaren izena, Maitanek banatuko ditu sariak epaimaikiden Maitane Legarretak. Bi aipamenetako bat jaso duen lanaren izenburua Bertsoak, egilea Eusko Garzia Aranburu. Euskok 50 euroko saria jasoko du eta baita datorren aipamena jasoko duen lagunak ere. Bertsolanaren izenburua Gabonak, egilea Maili Diaz Blanco. Bigarren saridunak 80 euro eta oroigarria jasoko ditu. Bertsolanaren izenburua Berdintasuna, egilea Saioa Etxezarreta Larrañaga. Eta bertsoen atalean, lehenengo saria jasoko duenak 150 euro eta oroigarri eramango ditu etxera, bertsolanaren izenburua Euskara, egilea Ekaitz Aramendi Saez de Nanclares. Hitz lauzko atalean epaimaiak 3 aipamen sari ematea erabaki du, bakoitza 50 eurokoa izango da. Horietako baten izenburua Giltzapeturik, egilea Uxue Perez Mujika. Beste aipamen sari bat, Aitonaren istorioak lanarentzat, egilea Unax Aldanondo Garmendia. Eta 3. aipamen saria Kaponata lanarentzat, egilea Unai Telleria Etxeberria. Hirugarren saridunak 70 euro eta oroigarria jasoko ditu. Idazlanaren izena Hego Afrikako istorio bat, egilea Naia Enparantza Agirre. Malim, Hego Afrikako tribu batean bizi da bere familia eta lagunekin. 11 urte bakarrik izan arren goizeko 6etan esnatu jaiki behar izaten du lanera joateko, bere tribuko beste guztia bezala. Hala ere, zoriontsa da bere adineko neskamutila bezala. Bigarren saridunak 110 euro eta oroigarria jasoko ditu. Idazlana beste bat besterik ez da, egilea Urtzi Altuna Arzeluz.
Eta lehenengo saridunak 150 euro eta oroigarria jasoak ditu dagoeneko etortzerik ez duelako. Udalak eman dio dagoeneko saria. Idazlanaren izenburua jaio, amestu, borrokatu, galdu. Egilea Telmo Munduate Goikoetxea. Eta esan bezala saria jasoa dauka.